Atletik belaunaldi ezberdinak osatzen dute. Eta guretzako oso polita da belaunaldi ezberdinak konektatzea eta belaunaldi ezberdinen artean sortzen diren sentimendu eta momentu politak. Zen eta gehiengoetan irribarre baten inguruan dira. Ekintza asko dauzkagu atletiken belaunaldi ezberdinak batzen dituztenak. Bereziki, igandero edo astebururo gertatzen diren partidua, bai San Mamesen, zein Letaman edo bakoitzaren etxean partiduak ikusten. Hor, posiblea dugu elkarbanatzea atletikaren balioan, elkartasuna, familia eta postasuna beti. Baina, partidu ez gain, badaukagu beste hainbat ekintza baita ere. Adibidez, Atletiken Museoan gure historioa, Bizkaiko historia eta Atletiken historia ikasteko aukera bikaina dugu, umeekin eta ekite amamonekin edo gurasoekin, edo baita ere fundazioan daukagun Walking Football proiektuan, zeinetan heldutsuagoak direnek futbola praktikatu dezakete eta horrela elkarrekin batu eta beti atletika dagoenean erditik irribarre bat izan belaunaldi ezberdinen artean.